Zuaiz Gurrutxaga, ongi etorri txapera. Eskerrik asko. Plazerra da. Niretzate bai. Bueno, hasiko gea pixka bat, orain dela urte batzuk esan dezakegu, ez da, futbolari bezala ezaguna zinela, oso ezaguna zinela, baina gaur egun esango nuke behar bada hori baino gehiago artista bezala, edo aurkezle, edo artista, edo umoregile bezala ezagutzen zaitugula, ez da? Horrela da, edo oraindikan futbolaren itzala oso luzea da? Bueno, jendearentzat, lehengo baten irakurri nun norbaitek Twitterren idatzi zuen, galetzen zuen, zuk Zuaiz Gurrutxaga futbolari bezala ezagutu duzu, ala gaztea zara. Eta beraz, ikuslearentzat uste dut, gazteak ez dakitela futbolean jokatu nuenik ere, behintzat ez ikusi nautelako. Oain, itzal hori agian ni ari naiz luzatzen nahita. Uste dute futbolak engantzatzen dula jende asko, eta nik kontatu nahi dituan gauza asko, futboleko historioen bitartez kontatu ditzake dela. Eta gantxo ona dela futbola, beraz, segurazki ni naiz hori luzatzen ari dena, baina gaur egungo gazteek enaute futbolean ikusi. Bai, gazte zinenean, lehen mailako futbolari izan zinean, errealean, gainera, ez da, zure taldean, esan bezak, ez da? Bai, zure taldean, bai. Amets bat bete zenun? Bai, txikian nintzenean, ni Elgoibartarra naiz, Elgoibarko mendiko baserria auzo batekoa, eta han aritzen nintzen ni egunero baloiarekin, futbolean baloiakin aritzen nintzen, hori zen nire pasioa, eta Realekoak telebistan ikusten ditunean, Realeko jokalariak nire idoloak haiek ziren, eta noski nire ametsa zen egun baten han egotean izatea. Gero gertatzen dena da, amets hori ezagutzen duzunean, beti ez dela hain goxoa, hain biguna, hain ederra, eta bere argilunak ere badauzkala, beraz, amets hori gozatzea gero etzan erraza izan, baina ametsa bete nuen. Hasieran behintzat, kontratua edo jartzen dizutenean, zuretzat ez da, izango zen alako poza, eta egun batetik bestera, zuk esana gainera, ezaguna ez izatetik, oso ezaguna izatera pasatzen zea. Nola kudeatzen da hori? Ez dakit, 19-20 urtekin? 19 urtekin, oso ezaguna ere, gure mailan, Gipuzkoa mailan esan dezagun. Handik kanpora, baina Gipuzkoa mailan Realeko zaleentzat bintzat ezaguna nintzen, eta 19 urterekin egun batetik bestera pasa zen. Ez ezagun izatetik, Gipuzkoan ezagun izatera, eta hori kudeatzea etzan erraxa izan niretzat. Alde batetik txaloak eta polita ziren, eta zorion mezuak ere bai, baina astero Gipuzkoa guztiak zu epaitzea ero juiatzea partidu batean, onerako eta txarrerako hori kudeatzea 19 urterekin etzan erraza izan. Zer egin zitzaizun zailena, adibidez, hasi zinenean, hori kudeatzea berbe da, epaitua izatea? Bai, eta sentitzen duzun responsabilitate hori. Orain, 20 urte geroago noski dena relatu izatzeko gai gara, baina momentu hortan 19 urterekin gainean erantzunkizu bat eta presio bat jasaten duzu edo sentitzen duzu, eta orduan gehien kostatu zitzaidana da erantzunkizun hori, presio hori jasatea, eta beraz beti nintzen huts egiteko beldurrez, beti maila ez emateko beldurrez, eta beraz beldurrarekin zaudenean gozatzea ia ezinezkoa da, eta nik beldurrez bizi nuen futbol partida bat eta egunerokoa lehen mailan. Segituan hasi zen presio hori? Bai, lehenengo egunetik, debutan egunetik, edo debuta baino aurreko entrenamentuetatik ere esango nuke, jakin nuenetik jokatuko nuela. Astebet lehenago, Tolosan jokatu nuen partidu bat, 3. mailan, Realeko bigarren taldearekin, 200 pertsonan aurrean. Eta aste bat geroago, 30.000 pertsona zeuden Madrilen, Vicente Calderón zelaian, Atletico Madrilen aurka. Eta aste batetik bestera olako aldaketa jasatea zaila izan zen, bai. Periodikotan azaltzea, ez da, elkarrizketak ematea... Hori dena, eta bai, eta batez ere epaitua badirudi beti txarrerako dela, ez, baina, juzgatua edo astero azterketa bat izatea Gipuzkoa guztiaren aurrean eta maila eman beharra, ez da, ze orain niretzat idolo zirenak, orain ni nintzen beste askoren idolo, eta egun batetik bestera pasazen hori, egun batetik bestera. Beti izan zea horrela urduria edo pixka bat... Bai, esango nuke baietz, bai. Naiz sekula oso tipo lasaia izan, eta gazte denboratan, gazteagotan ere, juveniletan, kadetetan, infantiletan, aitortu behar dut, han ere futbolean beti urduri sentitzen nintzela zelai barruan. Sekula ez dut irrifarre batekin jokatu, inoiz. Irrifarre batekin Ronaldinhok eta olakoek jokatzen zuten, baina
baina ni bezalakoek ez. Eta lagunek eta esango zizuen, ongo zian zuretaz, arro, ze ondo, eta zu, barrutikan edo kanpo adierazten zenuen, ez zenuen adierazten. Ez, orduan ez dut uste ere gaur egun bezala hitz egiten nuenik gauza hauetaz. Jakin ere segurazki nola esplikatu gauza hauek, eta bai, lagunentzat imaginatu, kuadrillakoentzat, bere kuadrillako batan telebistan ikustea bere taldearekin, beraien taldearekin jokatzen. Beraiek arro noski, baina jakingo balute orduan nik iaia nahiago nuela bankilloan eserita egon jokatzen baino, harrituko lirateke gutxienez. Eta faktura pasatzen hasi zen? Bai, ez dakit zuzen handik etorri zen gero, pairatzen hasi nintzen gaitz mental bat, asaldura obsesibo-kompultsiboa, edo gazteleraz ezagunago TOC, trastorno obsesibo-kompulsibo, lehenengo mailako jokalari nintzenean pairatzen hasi nintzen. Inork ez dit diagnostikatu aregatik denik, baina urteak pasata gero nik pentsatzen dut han jasaten nuen presioak eta han neukan antxetate mailak eragina izan zutela olako gaitz edo trastorno baten erortzeko. Eta nola hasi zinen abaritzen hori? Gauza bada urduri, ez da? Urduria naiz, urduri nago, baina urduri izatetik beste zerbaitera? Bai, beti jendeak esaten dizu, baina zer da mania ala obsesioa, ez da? Mania bat izan daiteke, partidu batera atera baino lehen urduri zaudelako, ez dakit aitaren egitea edo erastuna musukatzea edo horrek sorte ematen dizun ustetan. Uste dut hori azkenean dela urduritasun momentu baten aurrean, hau da partidu baten aurrean, nolabait zaldiak lotu behar dituzu zerbaitekin. Baina berdin da azken atokira igotzen edo elkarrezketa bat egitera zoazenean. Urduri jarri behar zaitun momentu baten aurrean, normala dolako maniatxo bat edo superstizio bat eukitzea, iruditzen zait. Nolabait, esan bezala, urduritasunaren zaldi horiek zerbaitekin heltzeko, lotzeko. Nireak ez ziren maniak, nireak obsesioak ziren eta ez partiduan aurretik baizik, egunero eta ordu askotan zehar. Obsesioak eta konpultsioak, horregatik da trastorno obsesibo-kompulsibo. Obsesioak eta konpultsioak zerbaiteko obsesionatzen zaitu, demagun atea itxi eta demagun atea itxigabe daola pentsatzen duzu, horrek obsesionatzen zaitu. Ansietatea igotzen dizu horrek eta ansietatea hori jaisteko daukasun aukera bakarra da konpultsioa egitea. Obsesibo-kompulsibo horregatik da. Konpultsioa zer da? Konpultsiboki atea itxita dagoen begiratzea. Pixkat azaltzeko, esplikatzeko. Neri hori zitzaidan gertatzen partiduan aurretik soilik, baizik egunero, etxean, kalean, zelaian, beraz, ohartzen hasi nintzen, gauza arraroak egiten hasi nintzela, konpultsio guzti horiek, eta, zerbait ez zijola ondo. Eta hori, muturrera ez dakit esango, baina horrek eragintzun ja dagoeneko esateko, hemen jarraitu, ez dena jarraitu nahi. Edo bai, batak besteak harrizun, izan zen zure ibilbidea, baina eragin eukiko zuen. Baina futbola nola utzi. Futbola bezalako lan bat... Hori da, nola utzi. Nola utzi, olako lan bat hain ongi ordaindua dena, zure ametxe izan dena, nork ulertu dezake norbaitek futbola ustea, batez ere lehen mailan. Eta gerora bigarren mailan eta bigarren B mailan jokatu izan dut, eta nire futbolatik bizitzeko aukera, egunean lan ordu gutxi eginez, gainera kirola eginez, olako lan bat ustea oso zaila da eta oso ausarta izan behar da. Ez dakit sekula planteatu nuen ere, hori ustea, argi nuen ezin zela utzi. Naiz eta horrek sufriarazi, beraz, utzi nuen azkenan 32-33 urterekin, baina gorputzak usteko eskatu zialako, ez buruak. Ados. Eta, orain, 20 urte beranduago, hasi zinenetik, ez bukatu zen honetik, hasi zinenetik, orain, umorearen bidez, hasi ze hainbat gai hau, baina aipatzen ari garen hau, ezta? Holtzaren gainean, jendearen aurrean, azaltzen. Zergaitik, ezta? Nola egin dezu ibilbide hau? Futbolistok ikuskizunarekin zabiltza, arrakastatxu gainera. Nola izan da ibilbide hau? Ez da inerresa, esan nahi dut. Mezu bat zabaldu nahi banuke, mezu bat zabaldu nahi badut, bakarrizketa honekin da, ze mesede egiten duen norberak bere buruari barre egiteak eta norbere burua autorridikulizatzeak, ezta? Baita holako, egoera dramatiko batekin ere. Nik trastorno obsesibo-kompulsiboari buruz umorea egitean, nik dauzkadan, edo TOC daukan norbait dauzkan obsesioak eta konpultsioak irrazionala dira 90%, absurdoak beraz. Nik hortaz txiste bat egiteak edo umorea egiteak laguntzen dit ikustera are argiago, are garbiago egiten dudan konpultsio hori, obsesio hori absurdoa dela. Beraz, niretzat botika bada, niretzat mesedegarri da, lagungarri da. Eta hori erakutsi nahi diot publikoari. Erakutsi nola norbere burua taz barreiteak laguntzen duen bizitza pixka zoriontsuagoa izaten,
eta pixkat gutxiago sufritzen. Eta hori nahi dut teorian eta praktikan erakutsi eta bakarrizketa honek hortan laguntzen dit. Ausarta da gainera, esan nahi dut, zure kontu personal bat gainera, ez da? Bueno, zuk esan duzu, terapia moduan edo botika moduan erabiltzen duzu, baina oraindik badago hainbat estigma, ez da? Esan nahi dut buruko kontua, gaixotasuna, hanka puskatzen dugunean, inorrek ez dauka arazorik traumatologora joteko, baina psikologora edo psikiatrara joatea oraindik hor tabu batzuk ere apurtzen naizea, ez da? Bai, bueno, hala da, zuk esan duzuna, pentsa futbol garaian ez gintze ban neukanean medikoana joaten nintzen edo entrenatzaien gana, baina nola esan trastorno mental bat zeneukanik zinezkoa zen, eta egunerokoan ere jendeari kostatzen zaio hori azaleraztea, eta bakarrizketa honekin gauza bat gertatu da, etzen nire lehenengo intentzioa inundik inora, baina jende askok idatzi dit pribatuan, ez dizut esango eskerrak emanez ez da hori afera, baina bai entzutean norbait, gutxi gora bera ezaguna dena, gure Euskal Herri maila hontan, entzutean norbait hori publikoki kontatzen, eta beraiek gaitz bera edukita oso lagungarri izan zaiela, eta mezu horiek jaso ditu danean, benetan sentitzen dut bakarrizketa honek espero nuena baino gehiago eman didala, ero ematen didala, beraz, arrakastarik handiena hori da niretzat, benetan. Eta botika ona izaten ari da, hau da, gaur egun zure gaitza hau edo ondo dago, momentuka dijoa, oso konsientezea, oso barneratuta daukazu. Ni nago duela 15 urte baino 100% hobeto. Baina oraindik ere, tok daukan norbaitek badaki, litekena dela kroniko samarra izatea. Beraz, arekin bizitzen ikasi behar duzu, eta esan bezala, ni oso konstiente naiz, obsesio bat edo konpulsio bat burutzen dudanean, oso konstiente naiz zertan ari naizen, eta ez dela hori bidea, baina beti ez duzu lortzen ez egiten ero saldi horri eusten, baina konstiente beti naiz, beraz, ondo da, terapia pertsonal hau ondo doa, baina jakin behar da horrekin bizitzen eta konstiente izaten zergatik egiten dituzun gauzak eta horrekin bizitzen asmatzen. Eta lehen esan duzu, ez da, mania eta obsesioa doen arteko, ez da, futbolean, zemiltzanean, bazen eukan olako oren bat, eta holtzara gainean orain igotzeko badaukazu maniarik edo obsesiorik? Uste dut, lehen aipatu ditugun mania horiek edo superstizioak oholtzara edo futbol zelai batera ateratzerakoan izaten ditugunak, uste dut zure buruarekiko duzun konfiantzan araberakoa ere badela. Nik futbolean ez neukan konfiantza ondiri nire buruagan. Beraz, urduritasunak hor zauden eta beldurrak beti hor zauden. Beldur horien aurrean, urduritasun horien aurrean maniak edo superstizioak gehitzen ziren. Eta orain, aitortuko dut, artista bezala, edo humorista bezala, bakarrizketalari bezala nik nire buruagan askoz konfiantza handiago dudala, lehen futbolean baino, beraz ez ditu dela hainbeste behar mania edo superstizio horiek. Konfiantzan araberakoa dela uste dut, eta laburbiltzearen esaldi baten, nik futbolean ateratzen nintzen zelaira ez galtzera. Eta orain, oholtzara ateratzen naiz alba da, irabaztera. Hori da diferentzia. Oso, ondo. Eta orain, adibidez, ikusten duzu zure burua futbol, garai hartera itzuliko bazina gaur egun beste era batera gozatuko zenula, ez da? Hala da, baina, karo, dena ezin da. Orain 40 urterekin gauza bestera batera begiratzen ditut, erlatibizatzeko abilezia handiagoa dut, baina 19-20 urtekin zer eskatu behar diozu halako haur bati, ez da? Alduen egiten du. Eta horregatik futbolariak ere oso errezki eta badituzte kritikatzeko gauza asko, baina oso errezki kritikatzen dira 19-21 urteko gazteak, eta ez da erreza guzti hori kudeatzea, eta bai, diru asko irabaziko dute, baina ni 23 urterekin ohartu nintzen diru etzela dena, ni 23 urterekin tok hau izaten hasi baino lehen depresioan nengoen, depresioan murgilduta, eta bi gauzataso hartu nintzen nahiko gogorrak. Bat, neuzkan 1000 euro guzti horiek ezin zutela hori konpondu, eta bi, eta hondik gogorragoa, nire amak ezin zuela dena konpondu. Ordura arte dena konpontzen baitzuen, eta bi gauza horietaso hartu nintzen. Eta bat diruana, beraz, diru asko irabazten dute bai, eta diruak laguntzen du zoriontsu izaten, baina ez da dena, eta beraz, ongi da futbolariak kritikatzea, baina jarri gaitezen batzutan haien buruan ere. Orain esan dugu futbolistokekin zaudela, baina ez da izan, futbolistok ez da azaldu horrela bapatean, ez da humorean ere ibilbide bat,
egin dezu azkeneko urtetan. Noiz hasten zea pixka bat bakarrizketa, bakit gitarra ere hartzen zenula garai batean, nola hasi zen pixka bat aldaketa hau, ez da? Bidea izan zen, hasi nintzen futbolari garaian gitarra jotzen ikasten, ohartu nintzen abesti batzuk iteko gain nintzala, abesti batzuk egin nituen, kontzertuak ematen hasi nintzen. Kontzertu haietan kantatzen nituen abestien letrak, esplikatzen nituen hitzez, kantatu aurretik, eta ohartu nintzen jendeak arreta gehiago jartzen zuela, kontatzen nuenari, kantatzen nuenari baino. Pixkanaka, gero eta gutxiago abesten nuen, gero eta gehiago hitz egin, eta hola iritsi nintzen bakarrizketara. Futbolista baten konfidentziak izeneko bakarrizketa batekin hasi nintzen, duela 7-8 urte, eta hau jarraipen bat litzateke beraz, eta ibilbidea esan dezagun bakarrizketalari bezala 7-8 urtekoa izaten ari dela. Gero tartean ere telebista sartu zen, ez da? Bai. Musikaren bidez lehenengo? Okerrez banago? Bai, Tumatxak izeneko musika saio bat aurkezteko sortea izan nuen, eta bai, hasi nintzen telebistan duela 8-9 urte, eta gerora lana daukat eta lana izan dut, eta urtero zerbait egiteko aukera, batez ere Herri Txiki Infernu Handi izeneko saioa, eta oso eskertua nikan konfiantza jarri duten guzti hori. Herri Txikin, lehenengo bakarrik Mikel Pagadi zeon, eta gero sartu zinean zu? Bai, hasieran badakit asmoa Mikelekin egitekoa zela, okerrez banago, eta gero azkenean, hasi biok hasi ginen, baina badakit hasieran Mikele zela aurkezle lanetarako pentsatua zutena. Gero bikote bat osatu nahi izan zuten, eta zu, ez da? Eta biok hasi genuen hasieratik. Bai, eta hor igual ezautu genizun, gehienok, ez da, beste paper berri batean, humorearekin ere lotuta, ez da? Zer eman dizu Herri Txikik? Zer da bere gakoa, hainbesteko arrakasta izateko? Neri eman dit, niretzat opari handi bat izan da, eta eman dit batez ere maitasuna jendearena, baina esango nuke benetako maitasuna. Nik beste maitasun bat ere ezagutu dut, futbolari garaikoa, esan nahi dut, apa gurru, el puto amo. Gaur eta bihar munduko txarrena nintzen. Orduan, eta gaur egungo maitasun hori baina, batez ere dator jende heldutik, hau da, 80-85 urteko amona bat, kalean, etortzen zaizunean, esanez, zuek ikusi gaba igandean ez noa lotara, zenbat barra egiten dudan zuekin, eta bat eta beste badakit hori maitasun hori egiazkoa dela. Adin horrekin ez daudela ja faltsukeritan ibiltzeko eta benetan sentitzen dutela, eta hori erakusten digute egunero, hori batez ere jende helduak eta horrek ematen dian satisfazioa benetan da satisfaziorik handiena. Eta jende autentikoa dalako, ez da baita ere, ez da? Arrakasta esan nahi dute horrelako saio batek, hainbeste urtetan gainera. Nik uste dut, formatua izatez Danimarkakoa da, gero Katalunian arrakasta handia izan duen formatua da, beraz uste dut formatua dela oso ona, hasteko. Formatua da oso ona. Frontoian, herriaren aurrean erakusten ditugunean irudiak, horrek aldatzen du dena. Hori gabe, izango litzateke segurazki, elkarrizketa programa bat eta horrelakoak ehundaka daude. Baina uste dut bigarren parte horrek gehitzen diola asko saio honi, formatuari. Eta beraz, formatua da bikaina, hasteko, beraz, sortu zutenei zorionak eta eskerrak. Eta gero, aurkitzen dugun jendea, autentikoa da, humoretsua, eta guk ere lantalde guztiak lan egiten dugu, beraiek ahalik eta humoretsuen eta komikoen agertu daitezen, beti ere errespetuz eta errespetatuz. Batzutan, segurazki, nahi gabe humoreak hori duelako muga oso estua da, eta batzutan nahi gabe eroriko ginen alde hortara, eta hemendik barkamenak eskatu nahi nizkioke, segurazki norbait egunen baten ez delako gustura galditu. Baina beti saiatzen gara, eta hori jakin dezala jendeak, beti saiatzen gara errespetuz jokatzen, eta beti gu gonbidatu baino beherago jartzen eta azpiago jartzen, eta uste dut hori izan daitekela arrakastaren gakoetako bat. Gonbidatua beti goian ustea, uste dunik. Eta gero bi aurkezleen kimika ere, ez da? Bai, 7 urte eta gero elkarrekin eta elkarre jasaten, uste dut bi rol oso desberdin direla, eta zorionez, orduan ez dugu batak bestea zapaltzen, gure egoak uste dute ongi babestua daudela, zeloak eta inbidiak eta gauza horiek albo batera utzita, bestela uste dut artisten munduan egoak kudeatzea ez dela erresa, eta elitzakela saia izango biok oso rol antzekoak izango bagenitu. Zorionez, gera, eguna eta gaua bezalakoa gauza askotan, eta horregatik uste dut kombinazioa polita dela.
futbolistokera bueltatuz, ari zara bakarrizketa euskeraz eta gazteleraz egiten. Bai. Nola da bi hizkuntzetan egitea? Oso desberdina da, batetik bestera? Esango nizuke duela 7-8 urteko bakarrizketa hura, futbolista baten konfidentziak egiten nuenean, erosoago sentitzen nintzela gazteleraz. Orain, erosoago eta askoz gustorago sentitzen naiz euskeraz, eta uste dut badaukala azalpen bat, urte hauetan nire euskera maila ere hobetu egin da, batez ere hobetu da nire euskera batua maila. Erosoago sentitzen naiz euskera batuan hitz egiten, eta honek ere arrazoi bat daukala uste dut. Duela urte batzutatik nire bikotea, bera beti danik, baina duela urte batzutatik berarekin nago, elkarrekin gaude, bera basena fartarra da, baigorriarra, eta orain berak oso ondo entenditzen dau Elgoibarko berbetia, eta nik biziki untxa konprenitzen dut baigorriko mintzatzeko manera, baina hasieran etzan hain erraz, eta beraz erdibide bat bilatu behar izan genuen, eta hori euskara batua izan zen. Nik ordura arte euskara batua nuen nirea sentitzen, Elgoibarrera bai, enitzen eroso sentitzen, enitzen sinesgarri ikusten. Eta orain euskara batua nire egunerokotasunera iritsi da, beraz orain zurekin euskara batuan ari naiz, eta nire burua sinisten dut. Lehen etzen hola. Beraz orain bakarrizketak euskara batuan egiten ditudanez, eta erosoago sentitzen naizenez euskara batuan, horregatik euskaraz asko gozatzen ari naiz, gazteleraz baino gehiago. Publikoa, hau da, txisteak berdin-berdinak ez dira izango. Hau da, esaten dezuna berdina izango da, baina errexeagoa du humorea gazteleraz egitea oraindik, edo ez dakit, tradizioagatik, ohituragatik gehiago konsumitzen delako behar bada? Nik hori uste nuen, eta aitortuko ez dut nire idazteko forma ez dut inoiz esan, baina lehenengo gazteleraz idazten duela. Lehenengo bakarrizketa gazteleraz idazten dut, eta nahiago ditut gazteleraz testatu txisteak. Ez dakit zergatik, konpleju kontua izango da, baina nahiago dut horrela egin, eta gero euskaraz idazten dut, nahiz eta desberdin idatzi, baina hori da nire idazteko forma, kasu honetan. Uste nuen nik ere erderaz, errazago zela barrera egitea, baina zorionez, eta azez aplasteko hartu dudan azken urteetan, euskeraz ere, eta euskera batuan ere, barre eragitea posible da, eta ongi gainera, eta konpleju guzti horiek kendu ditzagun, nik kendu ditut, kostatu zait, zaplastekoa nik nire buruari eman diodalako, eta zorionez euskeraz eta euskara batuan barre eragin dezakegu eta oso satisfaktorioa da. Ze gozatua, ez da? Kristona, gozatu handia da, batez ere horregatik, ez nuelako ustenik. Nin nintzelako lehenena pentsatzen gazteleraz egin behar zela edo errezago zela gazteleraz. Eta euskarazko edukiak nivela pixkat geizten zuela, eta orain hartzen naiz ezetz. Momentu honetan futbolistok ikustera baldin badator norbait, uste dut euskarazko edukia maila pixkat goragoko doela, beraz, gonbidatzen du jendea euskaraz ikustera etortzea, eta ezin badu gazteleraz ikusi dezala. Hori da. Nola esango nuke, leheno aipatu dugu gozatua da, ez da saion bat egitea, ze gero, hor momentu honetan bakarrizketatzailea eta publikoa dago, zuzenean. Bai. Ez dago hor geldialdirik, ez dago grabaziorik, ez dago momentukoa bizi da. Eta saio batzuk ondo joaten dira, eta ze sentitzen da hor? Zu badakizu zer den bakarrizketetan aritzea, erantzunkizuna zurea da, onerako eta txarrerako dena da zurea, ez dakit, nik antzerkia egiteko aukera ere eduki dut azken garaiotan, han testua beste norbaitek idatzi du, beste norbaitek zuzendu du, beste bi aktore daude alboan, erantzukizuna oso banatua dago, beraz, satisfazioa ere txikiago da, baina porrotak ere, banatzen dituzu, beste norbaitek idatzi du, beste norbaitek zuzendu du. Bakarrizketa bat zuk idatzi duzunean, zuk zuzendu eta zuk taularatu, txaloak hartzen dituzunean, satisfazio handia da, baina porrotak ere oso zureak dira, eta kudeatzeko ere zailago da kasu hortan. Baina zerbaitetik egiten dugu, ezta? Hori da. Egun baten nik uste dute Euskal Herriko bakarrizketa lehionena naizela, hurrengoan pentsatzen dut ze kristotan ari naizen, oholtzara igotzen, eta hola gabiltza beti, mendi errusiar hortan, baina zerbaitetik berriro igotzen gara maite dugulako pentsatzen. Hori da. Eta kasu honetan, horrekin lotuta, barre egina erazten duzu, hori argi dago, eta barre egiten duzu, hau da, barre egin zalea zara, zer nahiago duzu, zer egiten zaizu errazago? Errazago egiten zait barre egin araztea. Uste dut zoritxarrez esango dudala, nahi nuke barre gehiago egitea, baina ez naiz hain barre errazekoa, ez da gitarrazioa zein den, nahi nuke errazago barre egitea, baina kasu honetan
uste dut gehiago barre egin arazten duela barre egin baino. Eta zein da zure referentzia? Adibidez, zein nork egiten dizu grazia? Nork egiten grazia? Mikel Pagadik askotan egiten dit grazia, improvisatzen oso ona da eta etorri izugarria dauka, eta grazia asko egiten dit askotan. Eta gero bakarrizketalari bezala, ez dakit, orain badakizu Netflix eta hauekin posible da kanpoko humoristak ikustea subtituluekin eta ulertzea, zoritxarrez nire inglesa aztelako ainona. Eta bat aipatuko banu, Amerikarra da Dave Chappelle izeneko bakarrizketalari bat, oso ona ez da, niri beste asko daude onak, baina bat aipatu beharko banu, Dave Chappelle aipatuko nuke eta izugarri iruditzen zait, oso ona. Eta zer kentzen dizu humorea? Kauen. Mira, oin parrez hasiko zela. Oin parrez, serio jarri berzanean. Ez dakit, eske topiko bat erantzungo nuke, mundu guztiak erantzungo lizuken eta hobet ez dizut erantzungo. Bordunez. Injustiziak, hala da, noski, baina ez hola zerbait konkretua ez dizut aportatuko, ez dute zer gehiago aportatuko, beraz, hortan utziko dugu. Bueno, aipatu ezu, antzerkian zabiltza, telebistan zabiltza, bakarrizketan ere bai, zer da zure kutxuna, zein da zure kutxuna aukeratzekotan? Bakarrizketa, bai, lehen esan dizuanagatik. Horrek betetzen hau gehien. Antzerkia da diversio bat. Nik nire buru ez dut oraindik aktore ikusten, ez da lan profesionaletan aritu, ez da inorra sarratu. Han gozatu iten dut, disfrutatu iten dut, erantzunkizuna oso zabaldua delako eta gozatzen dut. Disfrutatu oro divertitu. Esango nuke diversio bat. Bakarrizketalariarena ofizio eta lan bezala hartzen dut, eta gozamenak ekartzen dizkit, baina oso serio hartzen duan gauza bat edo serio. Ofizio bezala hartzen duan gauza bat. Eta herri txikik maitasuna eskaintzen dit, jendearen maitasuna eta maitasun egiazkoa, eta oso maitasun polita, batez ere esan bezala jende helduarena eta hori ere mantendu nahi nuke, hori bai dela gozada bat. Gainera, pandemia garaian, ez da beti pixka bat izan diala gainera gehien sufritzen nahi dianak? Bai, jende nagusia, etxetik atera ezin da jende asko, eta horregatik badakit bakuko igandetan oraindik ere sortzen diegula olako irrifartxo bat eta barra egiteko gogoa, momentu zaila hauetan, eta hori ere posgarria da noski. Eta betetzeko daukazun ametxik badukazu? Nuke esango ametsa bat eduki dut eta zen realean jokatzea, benetan ametsa hori zen. Eta hori lortu nuen, nahiz eta gero ez guztiz gozatu. Orain ametsa ez nuke esango, baina filmeren batean parte hartzea, baina humilki, izkina baten eta estra bezala edo esan dut ikustearren nola den afera hori, ingo nuke gustora. Ez dute protagonista izan nahi, eta zerran ikusi, izkina baten bueltak ibili, eta beraz, zuzendariak Euskal Herrian oso onak badaude, eta esan honak ere ongo, diote, preste ongo nintzotekela kameo txiki bat egiteko, soilik ikustearren nola den zinemaren mundu hori. Denbora gainera etorri zaigu, azkar pasatzen da ondo pasatzen ari garenean, mil esker, benetan, Zuhaitz, gurekin egoteagatik, plazer bat izan da, zuri entzutea, eta laster arte. Eskerrik asko zuri doia, eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap, irakurri, ukitu, ikusi, entzun.